Regata número 17, calle 2, KQB, Iberia B, calle 3, Portugalete mixto, calle 4, Mundaka C, calle 5, Mundaka B, calle 6. Por favor, ir acercándose a salida. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atxedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera. Kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu. Jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu. Lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea. Naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaintzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona. Bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bide hon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea. Naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz. Ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz. Gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Burruka hortan iraungo duten, tiempo de la primera ciaboga, KQB 2.13, Di Amairu, Portugalete mixto 2.16,
bi amasei. Mundaka C, 2.21. Bi hogeita bat. Mundaka B, bi hogeita bat. 2.21. Bigarren ziabogako denporak, tiempos de la segunda ziaboga, Kaiku B, 4.36, lau hogeita hamasei, Portugalete mixto, 4.48, lau berrogeita zortzi, Mundaka C, 4.59, lau berrogeita hemeretzi, Mundaka B, 4.56, lau berrogeita hamasei. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Hirugarren ziabogako denporak, tiempos de la tercera ziaboga, Kaiku B, zazpi 02, 7.05. Portugalete mixto, 7.22, zazpi hogeita bi. Mundaka C, 7.36, zazpi hogeita hamasei. Mundaka B, zazpi hogeita sei, 7.26. Denon artean geurea, etengabe gabiltza baltzen, gizatasunari bidea. Inor ez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat eginikan, ez gabiltz gerori gabe. Batez goxe dira ueno, ez gara gu asetuko, bat inoloturi deino, ez gara libre izango. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra.
Tripulaciones de la tanda número 18, Guecho, calle 1, Iberia A, calle 2, Isuncha, calle 3, Kaiku A, calle 4, Mundaka A, calle 5, Ciervena, calle 6. Isuncha Prest. Stop, tripulaciones. Hogei segundo. Lehenengo ziabogako denporak, tiempos de la primera ziaboga, Guecho 2.21, bi 21, Iberia A 2.28, bi 28, Isuncha 2.13, bi 13, Kaiku A 2.13, bi 13, Mundaka A 2.16, bi 16, Ciervena 2.11, bi 11.
No creo, porque ya no hay embarcaciones por el agua. Sí, pero por ahí aquellos que hay porque estarán entrenando. Bigarren ziabogako denporak, tiempos de la segunda ziaboga, Getxo 4.55, Lau berrogetamabos, Iberia A 5.09, Bos 0.9, Isuntza 4.38, Lau hogetamazortzi, Kaiku A 4.37, Lau hogetamazazpi, Mundaka A 4.45, Lau berrogetabost, Zierbena Lau hogetamairu, 4.33. Hirugarren ziabogako denporak, tiempos de la tercera ziaboga, 7.27, Zazpi hogetasazpi, Getxo. Iberia A 7.53, Zazpi berrogetamairu. Isuntza 7.05, Zazpi 0.5. Kaiku A 6.56, 6 berrogetameretzi. Mundaka A 7.08, Zazpi 0.8. Zierbena 6.54, 6 berrogetamalau. Kaiku 6.59.
No, joder.